Zuek ez duzu beti esaten ja asteropa, baina gure lanbidea beti dago krisian. Gure lanbidea beti dago krisian, baina oraingoa askoz gogorragoa da. Orain askoz gehiago nabaritzen dugu, soldatak asko jaitsi dira, emanaldi kopuru asko jaitsi da, produktor asko atea izten ari dira, jende asko ari da beste gauza bateta dedikatzen, edo bere indarrak beste leku batzutan jartzen, ikusten durako ezin dula hilabeteko soldata minimo hori atera. Beti egon gara krisian eta behintzat Euskal Herri mailan aktore aberats asko ez dago, baten da, baina ez dago, hemen deno bizi gara normalean alokairuan, gainera ez digutelako hipotekarik hartzeko aukerarik ematen, eta nahiko xume bizia danak, baina orain arte gutxi gora bera nahiko ondo bizitzen dugera, baina orain ja gauza benetan ari da komplikatzen.